behar da, eta 2 eta 8 jokalari artean egiten da. 30 minutu gana zareta horretan jolasten. 6 urteraino gehiago izatea komeni da. 55 karta dago, eta 55 marrazki. Karta bakoitzak 8 marrazki ezberdin ditu, eta karten artean beti dago errepikatzen den marrazki. Marrazki berdin hori aurkitu behar da. Ari eta zari. Ari egun, burdunia prest, eskuak ari. Jokalari bakoitzari karta bat emango dio, eta beste guztiak erdian ipiniko ditu. Karta hauek gora begira ipiniko ditugu marrazkiak ikusteko. Jokalariok gure kartan errepikatzen den marrazkia bilatu behar dugu. Aurkitzen dugunean, marrazkiaren zein esan eta kartatuko dugu. Ez da txamar, zaindu behar. Azkaren topatzen duenak hartuko du karta. Arkatza. Zagarra. Tximista. Jerria. Igulua. Elur maluta. Izurrea. Bomba. Stop.